Kaixo artistak, hona gatoz 11. igarkizunarekin, zer moduz aurrekoekin? Asmatu dituzu? Bada 11. igarkizun hau animalia bata. Ea asmatzen duzun, ez asmatu. Ezurrik gabeko gorputza, sabela berriz, buruan. Eta ontzia lepoan. Nor da? Pausatu bideoa, nahi baduzu gehiago pentsatu. Berriro errepikatuko dut. Ezurrik gabeko gorputza. Sabela berriz, buruan. Eta ontzia lepoan. Nor da? Olagarroa, ez da? Bai, ez dauka ezurrik, begiratu non daukan burua, baina buruan dauka dena, ez da? Bere tripak eta. Argazki bat olagarroarena, beitu, ala. Agian asmatu duzu, bestela, hurrengoan, bai, beste bat arte.